Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Izkutaketa, aulkilokoa, eroglifikoak, panpinak, gizakorapiloak, ustaiak, jolasteko prest altzaudete? Bai, eta arrazoi ederra daukagu, ze gaur jolasaren nazioarteko eguna da. Efemeride honen ekimena 1989 urtean sortu zuen ludoteken nazioarteko elkarteak. Ondoren, 2008an, Freda Kim doktoreak bultzatu zuen eta urtero, ordutik, hobeto esan da, urtero ospatzen da. Helburu nagusia haurren jolaserako eskubidea agerian jartzea da. Nazio Batuen haurren eskubidei buruzko konbentzioaren 31. artikuluan babestuta dagoena. Artikulu honek nabarmentzen duenez, haurrek eskubidea dute beren adinarekin bat atozen jolas jarduetarako, atsedenerako eta aisialdirako. Hitzekin jolasean nahi gabe zu sortzean, ahots kordetan korapilatzean, bilatu gabe aurkitzean, usaimenaren oroimina, ukitzearen atsegina. Baina ume guztiek ez dute jolasteko aukera. Are oinarrizkoak diren eskubideen falta dutelako. Izan ere, gaur, maiatzako 28, gosearen munduko eguna da. Mundu mailan egungo elikadura sistemak ez ditu asetzen 2,4 milioi pertsonatik gorako beharrak. Planetako biztanleen ia erena, egoera disfuntzional horrek eragina izango du etorkizuneko belaunaldietan. Egoera hori konpontzeko irtenbide eraginkorrik sortzen ezpada behintzat. Horrez gain, estimatzen da gosez bizi diren 60% emakumeak eta neskatoak direla. Hemen ere badago arrakala. Porque el hambre agudiza el ingenio y en sus jardines también crecen las flores. Fakturan presioak larri, ezin apaingarririk jarri, arropak tanaiak zaurgarri, bisabis bakoitzean, baina badakite elkarri, lorategiak nola ekarri, nola piztu zenbait egarri, egunen ertzean. Saben darse placeres nunca tasados de valor incalculable y han aprendido a disfrutar las circunstancias y la sopa de sobre. Goseari ezin niesi ibili zen Ibone Belaustegi goitia Londresko Olinpiar Jokoetan, denbora gutxi zen bigarren mundu gerra amaitu zela eta janaria razionatzen jarraitzen zuten. Lehiara joaten zen talde bakoitzak bere herrialdetik eraman behar zuen janaria. Barnetegietan jarri zituzten kirolariak, emakumeak alde batetik eta gizonak bestetik, eta emakumeen janariaz ahaztu ziren. Antza denez, bi barnetegiak elkarrengandik urrun zeuden eta orduan ezin izan zuten janaria banatu. Beraz, uretako 4 ordezkariak, igeriketako 2 eta jauzietako 2, beste emakume batzuk ematen zieten janari apurrekin konformatu behar izan zuten. Hala ere edarki lehiatu zen Ibone. Eta zergatik kontatzen dugun hau? Gaurko egunez jaio zelako Olinpiar Jokoetan parte hartu zuen lehenengo euskalduna, Ibone Belaustegi goitia. 94 urte, zorionak. Joanaz Bilbon. Eta horrego naz, zinizten dut 3 edo 4 urte arte. Gero, tatagaz, segunda subituza eta mari, eroan gaitu barkora, eta barkotik jungara Nueva York, eta de Nueva Yorketik jungara Torreonera. Eta topa dugu aita eta ama, baina zelan han ura esan oso garbia, gehizotu gara de disenteria, así que harin jungara Mexikora. Eta aitzindari batetik bestera, gaurko egunez, 1906an Elbira Zipitria jaio zen Gipuzkoar maistra, ikastolen sortzaileetako bat, euskararen sustatzaile eta emakumeak baztertzearen kontrako borrokalaria.
Ikastolen alde lanean jardun zuen 1982an zendu zen arte, baina etzen soilik aurren andereño izan. Ikasleekin batera euskarazko irakasle bilakatu nahi zuten irakasleentzako ikasleak etortzen zitzaizkion helbirari, praktikak egitera, gehienak emakumezkoak. Tartean gure Kontxita Beitia maitia. Bera kontatu zigun Elbirak honakoa esaten ziola. Ez dizut erakutsiko zuretzat soilik, baizik eta Euskal Herrian zabaltzeko nire gandik ikasi duzuna. Oldarkorretan negarrari beldurrik ez dioten gizonetan karminezko espainetan txiste txarrenek erantzun dituzten aurpegietan serioenetan erantzukizuna ere diren Angela Davis zenitzetan Maialen Lujan bioren azken puntuetan Maurizia zen. Eta beste bat aipatu behar dugu, 1989 maiatzaren 28an jaio zelako Irena Krizwika. Ezkongabetan Irena Goldberg, poloniar feminista, idazlea, itzultzailea eta emakumeen eskubideen aldeko ekintzailea. Sexu eskuntza, kontrasepzioa eta familia plangintza alderrikatu zituen. Eta ari berari tiraka, gaurko egunez duela 10 urte Maya Angelou zendu zen. Angelou, Marguerite Annie Johnson bezala jaioa, ingelesezko idazlea izan zen. Poeta eta eleberrigilea izateaz gainera, kantari, dantzari, antzezle, errebista zuzendari eta eskubide zibilen aldeko ekintzaile ere izan zen. 1971 Martin Luther Kingen hegoaldeko lidergo kristauaren konferentziako iparraldeko koordinatzaile gisa lan egin zuen. Gero Busumzi Meik ekintzaile Hegoafrikarraren atzetik joan zen Kairora eta han kazetari bihurtu zen. Ondoren Ganara joan zen eta han Malcolm X ekintzaile beltza ezagutu zuen. 75ean Estatu Batuetara itzuli zen berarekin lan egiteko. Eta 80ko hamarkadan Amerikako Estatu Batuetako presidente baten kargu hartzean poema bat idatzi eta irakurri zuen lehen emakume afroestatuatuarra izan zen. Just like the moon. Just like moon. Like sun. Beste idazle bat aipatuko dut nik. 1908ko maiatzaren 28an jaio zen Ian Fleming ingles idazlea. James Bond pertsonaiaren sortzailea. Itsas armadaren informazio zerbitzuan lan egin zuen eta gero jakintza hori espioitza eleberriak idazteko erabili zuen. Eta James Bondetik J. Bondera izan ere 1880ko maiatzaren 28an Elijah J. Bondek Ouija taula patentatu zuen Estatu Batuetan espirituekin komunikatzeko asmakizuna. Ouija taula bat da eta erdian triangulo edo edalontzi bat egoten da. Jokalariek behatz erakusleak jartzen dituzte objektu gainean eta taularen alde baten bai dago eta bestean ez. Goian kaixo eta behan agur. Eta saioa hasteko jokalari bakoitzak galdera bat egiten du. Eta antza denez erdiko objektu hori mugitu egiten da esaldi bat osatu arte. Norekin jarriko zinateke harremanetan Ouija taularekin, goiuri? Ez, utzi Ouijak pelikuletarako. Nik badazpada ez dut mamuekin jolastu nahi. Orduan az gaitezen gaurko menua aurkezten Lander Cornago Alvarez gonbidatu dugu gurera. Artza jatetxeko ikerketa eta garapen sailean lanean ari den sukaldaria. Arkakuserekin ere egongo gara, ea zer kontatzen digun gaur. Pasaden astean bere urtebetetzea, ea gaurkoan zein aitzaki topatzen duen festarako. Eta Maialen Tellabiderekin, misterioa. Bere tartearen izenburua honakoa da. Gaur sorpresa, eske ez dakit nola deitu honi. Entzuleok maiatzako 27 ditu gaur eta asteartea da, ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzule zareten horiek Julen Goikoetxe Orbegozo egunon? Egunon!
eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandia, egunon Goiuri? Egunon. Izketan ari zaizuen hau eta gaur dantzaren baloraziorik altuena jasoko duena, Inigo Asensio elburbide nauzue. Bigarren kafeak 780 du, maiatzak 28, goizak 10:16, gu 3, zuek 1000 eta horrengo 2 orduetan, denak bat egiteko asmotan, iritsi gara ona. Naiz irratian zarete, bigarren kafean. You may write me down in history. You may write me down in history. With your bitter, twisted lies. With your bitter, twisted lies. You may trod me. You may trod me in the very dirt. Sarrerako kantutzarra berreskuratu nahi nuen, gaurko hasiera ontarako, mentxe Maia Angeluren Still I Rise. Maia Angelu. Maia Angelu. Eta esan dut? Angelu. Angelu, euskeraz Angelu. Baina bere... Frantzisez Angeleta. Why are you? Eta jatorria, non? Eta bikinguetan. Why are you beset? Bueno, angloetan. Zehazki talde etnikoari erreferentzia egin barko bagenio. Bikingoak ofizio bat ziren, ez etnia bat. Hori da. Reatik, zuzendu dut nire burua. Zuria zuzendu duan bezalaxe. Egunon egiten dugu ara aserrezeko Goiuri. Bai, aserre giroa dago, bai. With the certainty. Egunon Euskal Herria, zer moduzarete, bueno, hementxe gabiltza, goizetik totakeriak esaten, baina ondo, zoriontsu. Egunon gaztiak dio indiokerrek hemen gure txatean, goratu, bai Twitchen, bai YouTubeen, bai Facebooken, bai Ixan ikus gaitzak ezuela, eta tira, jartzen ditugun aurpegi txoroak ere, badira, gure komunikazioaren zati bat. Uin bidez entzuten gaituzuen ontzat ere, arazorik ez bota mezuak edo zintokitatik 688, 72244 telefonoan, WhatsAppa, Telegrama, eta nahi duzuena. Gorkak dio egunon, Julen, ze muz gaur eguzki atera da? Bai, atera da eguzkia. Ze muz oan? Ondo. Hoxe, oan horrek, uan, aon, zeiritanoa dan. Ire bai gorka ondo. Uztagit, esango dugu. Arkako xok egunon, hemen berdin, larun batean speaker egongo nahi izanistasun jaian, oso ondo Gorka, kaixo, Julen bederatzi dio Gorkak, Inigo 5 eta Goiuri 6. Eta gero, indio gerri dio, ona, Julen arrantzan, Goiuri lasai, eta Inigo topea, 6. Gogoengatik Julen 14 eta Goiuri oso flojo 12. Bueno, aizu. Hemen, epaimaia hasi da, Bakoitza bere estiloan. talkan, Bai. Hemen batzuk, igual zera die, Julen pixkate, zurrunagoak, eta beste batzuk igual dantza askatasun hori gehiago baloratzen dute, eta gure epaimaiak igual behar du, irizpide batzuk markatu. Bai. Bestela pixkat dantzan zabiltzate. Eta irizpideak teknikarekin lotuak ez badira, nire mesederako izango. Bai, beti ere borondatea eta jarrera gehiago baloratzen. Hori. I am the hope and the... Bueno, inork ezpalin badaki, gure entzulen artean gu goizero dantza egiten dugu gure sintoniarekin batera. Eta dantza hori, aspaldi batean gure txateko jarraitzaileek ere baloratu egiten dute. Eta egia esan, horrek motivazio puntu bat ematen du, hor pixkate gauzak behar bezala egiteko. Tira, gaurko saio abiatuko dugu, egunero bezala, maite duten tartearekin, eta Julen Goikoetxe Arbego zuri galdetuko diot zein den bere maite duta. Nere maite duta gaurkoan, iragan astean aipatu nituen 14 orduekin lotuta dago. Kontatuko dizue zergatik.
aipatu nuen, ibilbidearen amaiera aldera edo martxa hori Aleiatik pasatzen dela, eta bertan martxa pasatzen den bakoitzan 4 urtez behin giro berezia sortzen da, ja azken kilometroak dira, jendea batzuk ja bukatzeko goz, beste neka aurpegiarekin, beste bat aurpegi onarekin, eta oraindik ere gogotsu pasatzen dira, eta antxe, nolabait ere Tolosaldera hartzeko inguru horretan, Amezketaldetik iritsi, ibaia zeharkatu, eta eskuinaldera hartzen da, San Juan kalean barrena, eta antxe badago, tabernatxo bat, eta tabernaren inguruan, badakizue, jendea pilatzen da, eta arratsaldeak aurrera egin ala, giroak ere gora egiten du, tabernako tragoen ondorioz. Horretaz aparte, intxurre elkarteak ere antxe jartzen du, guk tontokale ditzen digun inguru horretan, garagardoa eta eskintzeko puntutxo bat, garagardoa porroian, eta garagardoa limoiarekin, eta jartzen dituzte, eta giro polita sortzen da, gero gainera, jendeak parte hartzaile guztiak animatu ere egiten ditu, eta aurtengo ekitaldian, igande arratsaldean pasatzen, Donostiko bikote bat, hortxe, tontokaletik, eta sekulako txarloa jaso zituztela, eta bat eta beste, eta iragan astean, ez dakit, asteartean edo asteazkenean, leian agertu ziren. Ea ze herriklase oten zen, edo ze gertatze oten zen. Noski, astearte arratsalde bateko 6 aldera, edo 14 orduak pasatzen diren igande arratsaldean, aleian sortzen den giroak, ez dute zer ikusi handirik, baina nibili omen ziren bat eta besteari galdezka, herrian zerbait zegoen horrelako giroa sortzen oten zen, eta horrelako galdera ikaragarri gustora pasa zirela, ikaragarri harritu zitu dela, da unkitu egin zirela, eta aleiara etorri ziren, herria ezagutzera, eta horrelako gauzak ere, politak dira, 14 orduen azpimundu edo inframundu hori. Zinez zure maite dut, Juri? Nere maite dut. Maite dut bat nekarren, baino 14 orduak aipatu ditu Julenek, eta beste gauza bat etorri zait burura. Badakit oso astuna naizela ni txakurrekin. Hau da, asko gustatzen zaizkiedala txakurrak, hitz egiten dudala irratian txakurrak aipatzen ditu dela, txakurrak eta kroketak munduko nere gauzari gustokoenak direla, badakit. Berriro ere txakurrak aipatu behar ditut, ze 14 orduko igande hartan, nere lagun Asierren ama txindokin zebilen, bera oso mendizalea da, oso emakume mendizalea da, eta han zebilen bere txakurrarekin, lur txakurrarekin, eta, erori egintzen, sekulako hartu zuen, eta gainera, etzebilen inor mendian egun hartan. Eguraldia pixka bat euritxo zagoen tarteka, eta mendizale gehienak 14 orduak egiten ari ziren Julenekin batera. Beraz, jende gutxi... Aurretik, asko aurretik. Zure aurretik mendizaleak, bale, ados. Beraz, txindokin, jende gutxi, eta erori egintzen, eta ez zuen inork ikusi. Baina eskerrak, Arantxa izena da duelako emakume honek, lur bere alboan zuen, ze lur antxe geratu zen berarekin norbaiten pausoak entzun zituen arte, eta orduanan joan zen ez ezagunaren gana nolabait hitz egin gabe ez ezagunarekin hitz egitera, eta bixetzera zerbait gertatzen zela, eta bere jabea bazegoela han iskin batean erorita, eta zurrak gutxita, eta minduta. Hasiera batean gizon honek noski ez zuen txakurra ulertu, hasieran sentitu zen, txakurronek gainera ozka egin behar didan. Eguraldi txarra, mendian bakarrik, itxera voltatu behar nahi zen oraindik zakur baten zarekin. Baina, jakintzuen irakurtzen, Dimitri izan du gizon honek, Dimitrik jakintzuen irakurtzen lurren mezua, eta bere atzetik joan zen, eta, berari esker, eta lurri esker, erreskatatu izan zuten Arantxa, eta Arantxa orain, hobetzeko prozesuan ospitalean dago, baino bizirik dago, eta ipatu nahi nuen, ez astuna naizela txakurrekin, baina ez dugula imaginatu nahi lur han ez balin bazegoen ze gertatuko ote zen, eta lur dala 12 hilabeteko txakurtxo bat, baino lurrek bazekiela hitz egiten, eta bazekiela esaten bere jabeak laguntza behartzuela, eta salbatu egin zuen bere jabea. Beraz, hori nere maite duta. Niri
Ni Malkoak atera izizkidan goiurik hau kontatu zianen lehenengo aldiz, eta gaur hortxe bili naiz Malkoi nola bite usten, bigarren aldiz kontatu duenean, baina gora txakurrek. Gora. Bueno, banik pixkate dramatismoa edo emozioak enduko diote maite duten tarte honi, ze nahiko maite dute axalekoa daukat gaur, baina maite dute gaueko entxeguen osteko afariak. Bai, horrela. Eta atzo jakitun entxegua berandu bukatuko zela eta astelen buruzuri batean non afaldu izango ezkenuela, enkargatu nen patata tortilla bat, txorixo eta xolomo pixka bat, eta gilda batzuk, eta garagardo batzuk, eta entxegua bukatuta earki onginen kontu kontari eta afari mokautxoari helduta, eta esan da bezala, axalean, baina hori xedan ere maite duta. Ederra. Zatoz gotorleku bat dut bizkarrean, doana munduaren kontrakarrean. Imaginatu zaitut arnazkantuka. Goizeko 10:27 minutu bigarren kafean zarete, eta bagoaz gaurko lehen gonbidatu aurkeztera. Askotan entzun izan dugu ostalari izatea gogorra dela. Lan ordu asko, egutegi oso lotua, hainbat kasutan bezeroen purrustadak ere jasan behar, gure hurrengo gonbidatuak gertutik ezagutu du hori guztia. Bere gurasoek taberna bat dute, eta txikitatik ezagutu izan du ostalaritza eta bere inguruko guztia. Baina askok ofizio gogor bat ikusi duten lekuan, erakargere egintzaion zerbait topatu zuen berak, eta argi izan zuen sukaldari izan nahi zuela. Basque Culinary Centerren ikasketak egin, eta gaur egun hartzak jatetxeko ikerketa eta garapen sailean diardu lanean Lander Kornago Alvarezek. Ez diogu hartzakeko laborategiko sekretu guztia kontatzeko eskatuko, ez da gaurko bazkaria jartzeko ere, aukera bat izan ziteken arren, baina bere bilbideaz eta etorkizunaz aritzeko gonbidatu dugu bigarren kafera. Lander, egun honetan ongi etorri. Segituan entzungo dugu Lander, Hore, bai, Lander, egun honetan ongi etorri. Eskerrik asko zuen gonbidapenagatik. Zer moduz? Zerra hemen otea zuekin, gaur, momentu batzuk pasatzea. Ondo. Oso gusta, oso ondo. Erki, Lander, esan dugu, ostalaritzaren ofizioa gogorra dela, zuk ondo asko dakizu, esan dugu baita ere, zure guraso taberna bat izan da txikitatik ezagutu duzula, zer bilatu zenion, hain ofizio gogorrari erakargarri izateko? Zako gogorra baino polita, azkenen bai ikustezula gogorra dela, eta zure egunerokotasuna esatezu, azkenen gogorra dela, ordutegi zaiak, batzutan zure bizitza pertsonalko puntu batukin hilatzeko pixka zaila da, baina netzako oso polita da, eta ikustezu jendea azkenen pozik ateatzeala zure jatetxetikan, ozu zadelekutikan, eta orduan hori da netzako nik ikusi nuna, esan nuna honegatik nahi nik hau ikasi eta hontan garatu. Etxean horrelakoetan pentsatzen dut, aurrera egiteko esango zituela zalantzari, baina etxean batek esango zuen, seguro bideo hartu behar duzula. Nola izan zen, etxean esan zenuen. Ezai izan zen hasieran, azkenen esan bezala, guraso taberna badakate hemen Tolosan, eta bai bakite zer dan 15 ordu batzutan lanitea, eta esan nunen, justu sukaldari izan nula, eta ostalaritzan sartu behar nula, azkenen gusto polilla etxen, bai. Gioia, pixkat, ikustezunen, zenolako bidea hartzezun, ez tezula olako ordutegik eukitzen, alako presioa bai, baina ez tezulako alako bizitxarra eukitzen, baina pixkat lasaitu zen, giroa, baina hasieran, izan zen,
izan zen disgusto politxa. Eske ez errixan, nire ama okina da, eta berarengana joaten nintzenean, gazteago nintzen ala edo hola, larun bat arratsalde batean, berarekin dendan, eta orduan jendeak esaten zen, ara, Maria Angeles, zure alaba zer da ikasten, gerorako, eta nire amak erantzuten zien guztiri, ez mesedez. Ez da pentsature. Hoi nahi gerta ditzen, junta berna, eta zer da ikasten, da ez, hau, hemen eta sartzen. Hanen nahi sartzen, baina, bueno, beste leku bat sartzen nahi. Ederki, Lander, zer izan zen zuri hain gazterik sukaldari izateko erabakia zenuen,eko gazte hartu zenuen edo uste dut behintzat burutazioa behintzat sortu ditzaizula? Ezin dizut esan zehola fijoa, ez? Ni txikitatik gustatu zaiten sukaldatzea da, nahi gustatu zait asko kontzeptua denak momentu bat elkarbanatzea mai baten ingurun. Eta hoi asko gustatu zaiten, eta beti gustatu zait zoze etxen itezula, familiai, lagunei, tipiko kuadrillako afari baten, soziedade baten, zin sukaldatzeko, Lander. Beti izan daula. Baina, ez da, momentu baten esan nuen, hau, gustatu zait, hemen sukalden eta jendei bazkariten da dena ondo pasatzet, ikustet hemendikan jutea katela, eta ikusi nun, 10 urte txokin nola ikusiko nun, justu Unibertsitatea Baskulinari Zenter irikitzen zuela, eta ja izan zen momentu bat esatezuela, bakita hau, zehoze universitarioa izan daketela, gradu batetik ikasi dezaketela, eta zehoze profesionalizatu indezaketela nire burua arlo hontan, eta ezatik ez. 10 urteko Landerrek erabaki hori hartu zuen, gero 10 urtetik behin ikasketa horiek bideratzen edo txibitarterako urte tarte deixentea dago, urte epe horietan izan duzu zalantzarik edo beste bide batzuk hartzeko aukerarik edo garbi izan duzu beti? Beti garbi. Osea, izan zen, erabaki hartu ere, jazta, hemen dikan ere muitzen. Eta saiatu ziren, saiatu magisteritza, geno. Hemen. Eta hoi, justu geho, batxillerra inun, dena ikasketa bukatuta, da ja esan zen momentua, de esan, oain aukeratu inbehat zein nahi detin, da, hasi zizaten behitea, magisteritza, geno. Eta horta ja, Baskulinari. Disuasio teknikak. Baina ez du funtzionatu, Ez du funtzionatu. Baskulinari Zenterren esan du ikasketak egintzen dituela, zuk Baskulinari Zenterrera sartu aurretik zenuen sukaldaritzaren inguruan zenuen kontzeptua, eta behin Baskulinari Zenterren sartu zinenean, izan duzuna edo jaso zenuena, zer dira, txuri eta beltza bezala? Guztiz ezberdina. Ni sartu baino lehen manekin sukaldari zen nahi nura, da jatetxe bat nahi nura, hoi seguro. Eta hoi ez da aldatu, baina bai zu eukitzezun da gastronomi kontzeptu hoi, bai guztiz aldatzela, ze ikustezu, azkenen hemen garrantzia asko ematen zaio sukaldaria izatea, da sukaldaritza arloai bakarrikan, eta Baskulinari Zenterren ikastezu, da hola mundu bat aparte hortarz, bai sukaldaritza, bai pixua dakala, garrantzitsua dela, baina baita edanin mundua, marketing mundua, psikologi mundua, bai oso garrantzitsua da, gastronomi arloan, komunikazio biderapenak baita erakustituzu, eta orduan zuk itzezu zure gastronomiaren idei propioa, eta geho zu nahizun arlotan garatzen zean, ere kasun sukaldari izan zen, baina nik ezautze jendean ekin sartu zana, sukaldari izateko ideiakin sartu zana, eta hain darela enpresa handi baten beste bere marketingeko arloa garatzen, azkenen, eta gastronomiakin zer ikusia du, azkenen ikustezu gastronomia ez dala bakarrikan sukaldatzia. Dala arlo bat oso komplejoa, oso zaila, oso komplejoa. Zuk psikologia ipatu duzu, Lander, eta nik uste dut azken urteetan badela, ez? Nolabait ere jatetxe batera bazkaltze da edo afaltzera goazenean, ez goaz bazkaltzera edo afaltzera, kasi esperientzia bat bizitzera goaz. Esperientzia bat bizitzera jutega, depende ze jatetxetan, noski, baina esango dugu gai nivel handiko jatetxetan, bai esperientzi bat bizitzea zela, baita diru apur bat ustezu, orduan ez zoaz bakarrikan afaltzera edo bazkaltzera, bakarrikan esperientzi oso bat bizitza gutezea, eta ni uste tola dela, eta hortan aigea juten. Esan dugu, Baskulinari Zenterren ikasketak eginda, gero bai praktikaldiak eta lan leku ezberdinetan egin duzu, Euskal Herrian aritu izan duzara, besteren artean Fagoileagan, Mirador de Ulian, Laben ere bai, gero Bartzelonan ere ibili zinen, garrantzitsua da, sukaldari batentzat, edo sukaldari ikasketak egiten ari den batentzat, han eta hemen gauzak nola egiten diren ikusten joatea. Ezinbestekoa, azkenen ez du zure mundun bezin baldin bazea eta zu zure lekun garatzen baldin bazea, ondo dago, esperientzia hartzezu, baina
ikusin bazuz jendeak ze iteun bideatu inbazu, azken gastronomin tendentzia asko aldatzeia, eta oso azkarraia tendentzia. Orduan zu egon bazu baita pendiente de haber ze mugimendu daren, eta pixkat ze nolako bidea hartzen nahi da sukaldaritza da gastronomia. Orduan praktikak itea beste zein lekutan Espainiko munduko jatetxe benetakoa, jutea, ez dago oso garrantzitsua, ezinbestekoa. Esan duguzu Euskal Herrian eta Bartzelonan behintzat aritu zarela, kaso beste leku batzutan ere eta kontatuko diguzu, gauzak oso ezberdin egiten ziren zu egon zinen garaian Euskal Herrian eta Bartzelonan edo... Azkenen jatetxeko oso ezberdina jun naiz, nire lehenengo praktika fagoia nitun, hemen Hernani alden, eta horritezan ogoitea, sukalde tradizionala, azkenen oso tradizionala, baina urren urten Bartzelona jun nintzen, oain Hiru izar Michelin ditun disfrutar jatetxea da guztiz, parora guztiz ezberdina da. Baiek disfrutarreko datoztie son ADN bui esatean bezala, bui jatetxetik anetortzeko hiru sukalde buru dira, eta behaiek iteue pixkat, hor itezana, baina pixkat garatugo eta bere kontzeptu propioakin, orduan dia bi mundu guztiz ezberdina dira. Baita bai jatetxeko strukturan berdinen, dena oso berdina da, baita sukaldaritza egiteko moduan, baita kontzeptualki oso ezberdina dira. Orduan ezin dizut esan hemen o Bartzelonan ze diferentzia ditea, baizik eta darrela puntu erreferentzia asko, bakoitza bere sukaldari eta bere gastronomi kontzeptua dakatenak, eta bere arlotan oso diela hobenak. Azkenen hemen sukaldaritza tradizionala oso normala bezala hartze deu, eta gau referentzi asko, adibidez, hartzak behintzat, bez? Beha bezala tradizional puntu hoi daka, baina adibidez, Bartzelonan disfrutarrek iteu nueva cocina tecnoemozional ditzana da, bizkat innovadoragoa, ikustezula beste buru bat dakatela. Eta baita garrantzitsua da ikastea. Eta pentsatzen dut, formakuntza prozesu horretan eta sukaldaritza profesional eta maila horretakoan lehen urratsak ematen ari den Lander, egon den leku horietan guztietan esponja baten moduan, ezta? Dena ikasten, dena barrenatu nahian. Lander hoi eta gaur egungoa da bai. Ezken hoi, beti zu jutezea jatetxeta, beti zuaz ikasteko gogokin, eta gaur egun baita berdinen garea. Ezkenen gaur egun nire oporreko zatitxo batzu aprobetxaz eta jatetxeta guten naiz ikastea astetxo bat pasa, bai egin bi aste, eta orduan beti, Lander esponja beti dago, beti. Eta une batean, Barzak jatetxean lanean sartzeko aukera suertatzen da, hasiera batean uste dut Lander okerrezpanago aragi eta arrainen alorrean edorrelako... Bai, sukaldean pixkat, zentatu nintzen asko aragi eta arraien arlo hortan, baina pixkat ikusteko sukaldea nola muitze zen, zenba jende da hon, ze puntu fuerte, ze debildaren, pixkat ikusteko jendia noaino iristen ezake jatetxean, pixkat arlo guzti horiek ikusteko, ze azkenen zu kreatibitate prozesun baldin bazare gauza horiek kontinuki baituzu. Zure gauza egiteko. Zuek horretara bideratu duzue zuen formakuntza, baina Artzakeko sukaldean lehenengo gunean sartzen den Landerarek, ez dakit bertigo punturik somatu zuen edo? Kojonao. Konta iguzu lehenengo gunura. Azken, ni Artzaken sartu lanen baino lehen, ni praktika egin nituen. Jatetxean, orduan pixka ezautzen nuen nola zi joan, baina praktiketan hasi nintzenen, praktiketan da baina, kojonao. Lehenengo guna izan zen, aterrizatzea jatetxe baten, aurten Hiru izar Michelinekin 50 urte iteu, jatetxea da, karo. Azkenen, jatezu, cuidao. Leku serioa dago. Eta orduan, sartzezea, pixkat, ikusten zenolako maniak ditu jendia, azkenen dakau plantilla bat urte asko damakia jatetxea, da bakoitza bere mania ditu, bere laniteko modua, eta zu sartzezea, claro, el nuevo, Baskune Zenteretik etoretakoa, 20 urte txokin, eta ikustezu zure aldamenean, daula gizon bat, igual, 20 urte damakina hor barrun, postu hortan, da zatezu, vale, a ver, ¿cómo hacemos esto? Sin matarnos. Eta orduan pixkat sartzezea ikusten, zeitean, da hoi esan duzun bezala, ikasten, haber ze mugimendu egiten jendea, ze nolako azkenen jatetxo guzti dazkate bere puntuk ikustezula esatezula, bale, hau
hontan olaitea eta olain behar da. Eta orduan zu sartzezea eta olain behar zu, ze azkenen jatetxeko erak dira. Eta orduan zu sartzezea ikusten abeze zer da. Eta lehen denbora tarte hori edo sukaldean, eta esan dugun alor horretan egin ostean, gero gaur egun ikerketa eta garapen arloan zaude. Hori da nola baitere jatetxe baten muina horra biatzen da dena? Jo, baita, azkenen jatetxe baten muina esatea pixka zaila da, azkenen jatetxe baten arzaken gaur egun 75 pertsona gare arzak realitate ite duguna, orduan denak ite dugu puntu hori, baina bai kreatibitate arlo hau pixka garatzeuna da, gehien bat plater berriak ateratzea, badibidez kongresu ezberdinetako galderak itea, ez? Ze presentatuko duen arzakek aurten, ze innovazio aterako duen Helenak adibidez gastronomikan, Madrid Fusionen, horrelako gauzak ez, baina gure arlo printzipala da platerak itea, eta pixkat jatetxai nobedadeak ematia. Nolakoa da lan egun bat, zuen laborategian, pentsatzen dut, esaten dena proba error izango dela erabatez? Egunero ezberdina, azkenen da galdera bat asko errepikatzena da, ze nolako zure egunerokotasuna nola da, eta beti ez dakit nola hasi, ze beti ezberdina da. Azkenen gu lan ite dugu rutina badakau, bai, ze gauza batzuk egunero inbaituzunak bai azkazu, baina zure kreatibitate zure mundu hortan ez dakazu limiterik, eta pixka saiatzezea eukitzituzun idei teoriko horiek zure burun ikaragarrik sonatzeuna da esatezula, esto tiene que estar de la hostia, ateatzezu, platerrera matituzu, eta esatezu, bueno, ez, no está de la hostia, esto es una mierda. Eta berriz hasi, eta hola, proba error. Azkenen, gaur egun 3 pertsona gare ikerkuntza arloan, Bikesola Zuigozalan gain ta ni, eta 3 sukaldari geha. Osea, ez da kimikorik, ez da zer 3 sukaldari geha. Eta gu ite dugu, guri gustatzen zaiguna dela sukaldatzea. Orduan, bai esate dizutena, egun guztia sukalatzen pasatzen deula, eta egun guztien probatzen. Eta horla, gure kreatibitate prozesua garatzen du. Sormenari bidea ematen diozue, ez dakit behin plater ideia bat, edo esan duzuna ez, platerera eraman eta ikusten duzunean, bueno, honek frogatu dezake, gero behin hori arzakeko menuan edo bezeroen mailetan iritsi bitartean ze bide izaten du, bide luze izaten du? Bai, filtro asko pasatzitu platero batek jendeari atera baino lehenengo gure filtro propioa, azkenen gu dakau kalidade estandar bat oso altua, horrela izan baurako, eta gero guk ikuste unen platera erdi bukatuta dakaula, esate dula, hau jazta, bukatuta dago, platera sartu ingoa bai, egutega Helenakin, Juanmarirekin, eta probatze deu, eta behaiek esate gue, mendikan ondo goaz, edo hau ez gustatzen. Normalen izatea, ez gustatzen, eta perize buelta hasi, eta berezi probaketa egitea. Eta gero behaiek esatu bene, hau gusta ez zait, hau menuan sartzeko aukera dakeu, sukalde burukin astegea, pixkat ikusten, behaiek irakusten zein deu, eta behaiek baita bere partida o bere produkzioak organizatzeko. Bere ekipoarekin, bere taldeekin ikusteko itea da ono ez. Ze gauza batzuk igual gure burun itea dare eta oso errexaia, igual gure erokotasunen ikustezu, igual oso komplikatua, baina bai igual logistikoki pixka zaila da hau mantentzeko, hau egiteko, hau kentzeko, eta orduan zu laguntze duguna da prozesu guztioi errexena izatea sukaldentzako. Esan duzu hasieran gaur egun lanean ari zaren arlo horren inguruan hitz egiten hasi zarenean nolabait ere alde batetik badago hor laborategi lana, baina bestetik jatetxe baten prestigioa ere alde batetik neurtu daiteke ez, bertara joaten diren bezeroek ateratzen duten iritzia, baina bestetik aipatu dituzu kongresu ezberdinak, bertan zer aurkeztu, horretan ere zuen alorrak izango du garrantzia ez, esan nahi du azkenean arzaken izenaren kongresuetan zer erakusten duen denarena zuek eragiten duzuen horri batean. Azkenean kongresu baten zu premiatzeuna da zure ikerkuntza berriak aurkeztea, zure innovazio gauza berriak ez, igual guk galdera iteuna da gure buruari, arzak azken urteotan zer egin dugu berria. Eta ikuste dugunen, egin dugu berria hau eta hau.
eta azkenen gu gea, gu, eta sukalde ekipo guztia gea, ez? Baina, bai gehala gu igual pixat, germen hori sartze deuna jatetxean, eta orduan baita, hau dakau berria, hau teknika hau asko gustatu zaigu eta uste du interesgarria izango zala kongresu baten erakustea, edo ez, eta pixkatola garatze dugu, hartzakek ze berri aterako duen urtero. Zure LinkedInen irakurri dugu, Lander, gastronomiarekiko, sukaldearekiko eta hartzidura edo fermentazioekiko pasioa duzula. Pentsatzen dut horrelako departamentu batean aritzeko horrelako pasioak izateak ere lagunduko duela, sormenari bideo ematen. Azkenen zu sormen ikerkuntza arlo baten iten baldin bazulan, zu eukibazu konozimendu eta interes puntu asko. Azkenen ez du ezertarako balio, nire ustez, igual metxan enzima, nire ustez ez da interesgarri bat ikermen arlo baten garatzen tipo batek bakarrikan badibidez fermentazio puntu horretan izatea la hostia. Eta bakarrikan hortiz jakitea. Igual, jatetxe baten, fermentazioak garrantzi asko duen, bai, baina hartzako bezalako jatetxe baten, nun bai geha maz togoterreno, arlo asko ikutze ditugu, ez da garrantzitsua, o ez da vitala, zu esperto izatea X gauzetan, fermentazio puntu hortan izatea el mejor, eta dakizula edo zer gauza fermentatzen, mai hau fermentatzen dakizula, ez dutako ezer balio, ze dazkazu puntu asko, zu baita jakin inbazula, adibidez, zu kale tradizionalez jakin bazu, hartzaken bai edo bai, zu teknika guztik ezautze baituzu, zu heladiria baita jakin bazu, fermentazioa, dazkau puntu arlo eta arlo asko, zunun ikasi bazuna, eta azkenen esan bezala, arlo askotan garatu bazuzu zure burua, ez bakarrikan bakarrikan. Asko ez da behidatzen duzue? Egunero gehiagi. Seguro hain ikusten nahi gehala, laboratik itikan seguro hor dakatzela jarrita erratia da esango jaten. Meka, hau tabeste esan dezuta. Esan dezuta, seguro que me cae. Bueno, hemendik besarka date, hartzakeko laborategi eta sukalde eta jatetxe guztiari entzuten ari badira, Laizter gomar dugu ez? Bai, zuk ez tegizu, Lander, baina nik apostu bat irazi nuen, eta... Ez dugu esango zein den apostoa. Ez dugu esango zein den, baina apostuaren saria zen hartzakera joatea, bazkaltzera, eta goiurik dagoeneko ordaindu behar, eta apostu hori. Ni galdu nuen, eta ordan, Apostu garestia, Oso garestia apostoa, bai. Joaten garen alare esango dugu Landerren laguna garela, eta... Igual gehi ordaindu bat zuara. Igual gehi ordaindu bat. Otu zibili. Bueno, Lander, esan dugu, oraindik oso gaztea zara, baina ari zara zure bidetxoa egiten, eta gaur egun hainbat lehiaketa eta rekonozimendu, eta izaten dira, zu besteren artean, 2024an Chef Balfegor finalista bezala zaude, 100 talentu gazteen artean ere aukeratua izan zara, pentsatzen dut horrek ere norberari poza emango diola, ez? Bai, poza. Azkenen da zure egunero kontasunen laneko errekonozimendu bat, eta bai, poza batei noski, nahi, ikustea zure izena, 100 gazteen artean, da Chef Balfegoko finalea iristea, esatezu, azkenen, oie, pues, tan mal, ez te tingo. Zer egin behar duzu final horretan? Ze lan egitea tokatuko zaizu? Zu finalea pasatzeko, inbez duzuna da 2 plater, aurkeztu bere egaluzekin, bai, hori da zure erregimendu bakarra, eta gehozu bihatzezu zure argazkia, zure errezeta, zure kontzeptua, eta aurkeztegien pertsonagati guztientatik nazionaletan 4 bakarri sartzea. Aurten izan dira ustez 250 inskripzio, eta 4 pasagea finalea. Eta hain urrin, jut behar dugu Madrila, eta gu 4 gehi beste 4 pertsona internazionala, gure 2 plater fizikokin behar ditu, 7 pertsonentzat, eta horria ateatzen. Zure platera, zure ideia defendatu, eta sei suerte, iristea, zaila da, iristea, eta irabazte zaio, baina bintzat horregotea, esperientzi bezala baita, politxa. Ernegongo gara, zer gertatzen den final horretan. Aurrera begira, Lander, gaur egun hartzak jatetxean, nola irudikatzen du bere etorkizuna, Lander Kornagok? Nio, haintxe bertan hartzaken dakat nire etxea, ni hor oso gurtua nago, azkenen netzako
Arzaken eoteko gauzaik gobena da nik baino gehiago dakien jendekin lan eitetela. Eta nezako hori da puntu oso garrantzitsua. Eta goira urte batzuk pasata, igual zehoze irikiko dugu, zehoze zertan arituko geha, baina baingoz, Arzaken nire karrera profesionala garatu nahi dut, eta pixkat baita, azkenen Arzakek ematizun oportunidadea zure izen propio egiteko gastronomi mundun, garrantzitsua da, eta orduan hori oportunidade horiek ezin ditugu utzi. Etxean zer esaten dizute, esaten duzunean, biharko egunen akaso nire jatetxo bat irekiko duz, esaten dizute, baietz edo ez, oraindik. Igual magisterio beto. Baina dela gutxokin, ez da bai da hoi etxean. Ez nahi zuen, igual jatetxea ireki da esatu, seguro? Bai, eta esatiten da, yo te voy apuntando en magisterio. Bueno, Lander, bukatzeko, jak hementxe zauden gure laborategian zauden, guk ere aldien behin izaten ditu, horrela kuadrillakoekin eta pentsatzen zure kuadrillan txoratzen egongo direla, zu izango zarela zukaldari. Baina, pixka zailegoa, azkenen, entre una cosa y otra, bakoitza bere gauzekin dabil, pixka zailegoa, denak momentu elkarbanantzeko, baina bai, encantado, normal. Bueno, guk ere izaten ditu, gure konpromisoa kuadrillakoekin, eta hemen lantaldean ere bai, horrela sozidaden eta egiteko, proposatu iguzu, menu bat fallatuko ez duena, elkarte batean jartzeko. Ni bastan tradizionala nahiz baita hortan, ni pilpil bat esango nizu, pixkat eskuak bazu, baina pilpil bat ondo inda, eta dena hoi borobila inda, jendeai txoratute jo. Bueno, esan da geratzen da. Apuntatuko du. Urrengorako Julen, pilpilaren ardura zurea. Vale. Ni txuletak errako ditut. Vale. Ikusiko dugu, kontatuko bizu, Lander, nola ateratzen den. Lander Kornago Alvarez, Arzak jatetxeko ikerketa eta garapen arloko sukaldaria, mila esker, bigarren kafera hurbiltzagatik eta egiten duzuenaren ingurukoak kontatzeagatik. Segi ondo. Eskerrik asko. Aio. Eskerrak bideari da eskerrak eskerrak bideari da eskerrak Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Marearen alde egin du iez, sare gabearen kate gehiago daude gauek. Hiriburu nagusietatik bira bat, sormen lan izugarria, Amerikako estatu batuetatik Europara, areto beteak, eta iragarritako hitzordu bakoitzak sortzen duen oihartzuna. Taylor Swifteta ari ninteke, baina ez, beste emakume bat eskribatzen ari naiz. Silvia Federici handia. Ego Euskal Herriko 4 hiriburutan izan da Federici, feministon erreferente bizia. Maiatzaren 22an Bilbon, 24an Iruñan, 26an Donostian eta atzo Gasteizen. Hitzak Palmondo liburua aurkeztera etorri da Federici. Hauxe da hitzaurrea. Liburu hau maitasun lan bada. Berenez sortu zen. Aurretik deusetarako asmorik ez genuela. Pandemiak, biok bereizirik, elkarri eskutitzak idazten hasi ginen. Begoinak, berak pintatutako loreak bidaltzen zizkidan. Eta nik poemak igortzen nizkion. Lagunekin eta gure taldeko Andreekin egiten genituen afariak nola, alaxe zitzaizkidan lagungarriak eskutitz truke haiek etxealdiaren ondoriozko bakartze sentipenari eta diskidak galtzearen minari gaina hartzeko.
Begoñaren loreek, Prospect Parkeko eguneroko ibialdietan ikusten dituen loreek, eta katamixarrek bezala poz handia ematen zidaten, eta sentiarazten zidaten bizitzak aurrera jarraitzen zuela, eta bazela beste realitate bat. Bazela beste eguneroko bat ospitaleetako itxarongelen eta gaixoak bizirik mantentzeko borrokatzen ziren emakume erizainen gaueko irudiek iradokitzen zuten azarago. Laster, hurrengo eskutitza jasotzeko zain egoten hasi nintzen, itxaropenez eta jakiminez. Eskainiko nizuke azken loaldia, mestuz osatzeko dantzaldi berri bat. Baina egia esan, Hitzak Palmondo liburuaren aurkezpena aitzakia besterik ez da izan. Silbiak gorputzaz, elizaz, marxismoaz, zaintzaz eta gestazio subrogatuaz hitz egin zigun hitzorde horietan. Tira, zizot esan, baina ni solasaldi horietako batean egon nintzen. Tabakalerara berturatu nintzen igande eguerdian. Badakizue igandeak aldarrikatu zaleak garela, irretsaio honetan. Aurpegi ezagun batzuk, ez ezagunak besteak, hitz eta pitz ateak ireki zituzten arte. Baina Federici hizketan hasi zenean, denak isilik. Eta zer kontatu zigun Federicik? Bada, gorputzetan agenda feminista oso bat dugula. Gorputzak irakurtzean, gertatzen zaigunaren gaineko kontrola izateko borroka individual zein kolektiboak ikus daitezkeela, eta gorputzak defendatzea, lurraldea defendatzea dela. Ezin direla, lurra eta gorputza banandu. Eta zergatik azpimarra, hainbesteko azpimarra gorputzean, bilgune feministak antolatutako gorputzen burujabetza topaketen 2. edizioaren baitan kokatu zelako solasaldi hau. Larun batean hasi zen topaketa, gorputz proiektuak kolonitatean arrainak ote daki ura existitzen dela hitzaldiarekin, Lucrezia Masonekin. Gerora, desgaitasuna berpentsatu, kiurren eta desgaien arteko sinbiosia, eta biografiak, borroka, hitzak eta ahotsak solasaldiak. Bazkaldozean hitzaldi gehiago eta 8etan Bukouskin, jaia. Bertxoklounak, Lesobax eta La Fulana DJen musikarekin dantzatu. Zenbat denbora eman dezake iraultzaile batek anelidoak ikertzen. Eta noski, igandean, Federiciren hitzaldian, begizulo dotoreak ikusi egin dituen. Baina badu emakume honek zerbait, gure garunak dantzan jarri zituena. Eta galdera interesgarriak egin zituen publikoak. Adibidez, inoren sorpresarako, alokairuzko sabeleen inguruan. La maternità surrogata. Io sono contro la maternità surrogata, porque sí, vendemos nuestra vagina, pero no vamos a vender la infancia. Se está haciendo mercado de personas que no pueden decidir. Que se está haciendo mercado, no. Y yo no quiero condenar, yo no condeno a las mujeres, como en India, como en tantos países que han sido empobrecidos, donde no vender, no alquilar útero, puede ser una forma de buscar un poco de dinero. Pero condeno la industria de la maternidad surrogada. Esta industria, ¿no? Que hace que hay mujeres, ¿no? Que a la vez de curar, de cuidar, sufrir, deben ponerse en esta posición. Una posición colonial, una posición racista, ¿no? Una posición racista. Y vas a poner una vida y no te responsabiliza. El mínimo que podemos hacer cuando se va a producir una nueva vida es tener responsabilidad. Federicik esandako pieza asko nabarmendu genitzake, baina horixe aukeratu dugu gestazio subrogatuaren ingurukoa berak argi adierazten du aurka dagoela eta aurka dagoela ardura bat daukagulako umeekin aurrekiko eta guztiz jarre kolonial eta arrazista delako. Beraz, horixe aukeratu dugu Bouri Purian dagoen eztabaida bat delako. Beraz, entzun duzu Federicik dioena eta Federicik dioena bezatara doa. Amen.
Federitxirekin amen eta Oñatze Izpuru han estudio zentraletan eta gu hemen Oñatze azken ordukoaren bila egingo dugu salto zure gana, egunon? Egunon bai, hemen gutxi, eguarengo honetan. Baina, tira, bestelako kontuak aipatuko ditugu, izan ere, ertzaintzak ikerketa jarri du martxan, Getxoko Europa ikastetxeko hainbat familiak sexu askatasunaren kontrako delitu bategatik irakasle bat salatu baitute. Dirudienez, 4 adin txikikoren familia jarri dute salaketa hori dio, segurtasun sailak eta ez da baztertzen gehiago izatea. Haurrezkuntzako 4 urteko haurrak dira biktimak, eta irakaslea ikastetxe kontzertatu pribatutik baztertu egin dute. Gertatutakoaren aurrean, Europa ikastetxeak mezua bidali die familiei, oharra dionez, hezkuntzako ikuskarien eta poliziarekin elkarlanean ari dira, zantzuen berri izan duten lehen momentutik. Atzo bilera egin zuten gertakarietan nahastutako ikasturteko familiekin gertaturiko azaltzeko eta ikastetxeak horren aurrean egindakoaren berri emateko. Halaber, ikastetxeko baliabidea jarri dituztela familiaren esku diote. Beraz, ikerketa zabali dago, 4 urteko haurrak sexu askatasunaren kontrako delitoatik irakasle bat salatu ondoren familiak. Hortik aurrera, gaur dakizuenez, albistetako bat da nola Espainiako estatuak, baita Norvegiakoak ere, aitortu duten Palestina estatu gisa. Pedro Sánchezen Moncloaren kanpoaldean egindako agerraldian izan da, bakea lortzeko urratsa dela eta beharrezkotzat jo du. Nuestra visión está plenamente alineada con las resoluciones del Consejo de Seguridad de Naciones Unidas 242 y 338, así como con la posición que tradicionalmente ha mantenido la Unión Europea. Por eso no reconoceremos cambios en las líneas fronterizas de 1967 que no sean los acordados por las partes. Hor beraz, eta erantzuna berehala kasu honetan Israelgo atzerri ministro Israel Katzek berak erantzun baitu eta leporatu dio Estatu Espainiarrari zer eta bera genozidio egiten ari denean judutarraren genozidioaren hasiera sustatu izana. Hitz gogorra beraz azken egunetan Palestinaren aitortzaren alde egin duten estatu guztientzat Israelgo gobernuaren partetik. Pedro Sánchezek aitortu eta berehala isa sare sozialean atera du oharra Israel Katzek Hamasen alde lerrokatu izana eta bere esanetan guzti honek bultzatuko duen judutarren kontrako genozidioaren hasiera auspotzea leporatu dio Espainiako estatuari. Are gehiago, Yolanda Díaz, gobernutik kanporatu behar zukela iradoki dio, honek Palestina ibaitik itsasora libre izan behar duela izan dotik. Isa sare sozialetan, hori leporatzeaz gain, hebreoz eta espainiarraz idatzitako oharrean alderatu egin du Yolanda Díaz, Irango, Ali Khamenei eta Hamaseko Jawa Sinwarrekin azken orduetan aipatutako jokabidea gaitzesteko egindako mugimendua izan da. Eta esan, Getxora bueltatuz gaur berriz ere elkarretaratze isila egingo dutela, arratsaldean 7 Algortako Satistegi plazan 23 urteko gaztearen hilketa salatzeko eta atzokoan Amaia Agirre Getxoko alkateak adierazpen instituzionala irakurri zuen, asteburuan izandako hilketa hori dela eta onartezintzat jo zuen eta gorrotoa eta arrazakeria sustatzeko aitzakia ez izatea ere eskatu du hilketa hau. Ikusi beharko da beraz zer nolako gauzak izaten diren, dakizuenez, informazio gutxi dago atxilotuak adin txikikoa direlako eta fiskaltzaren esku daudelako adin txikikoen fiskaltzaren esku edozein hobea dela ere. Datozen informazio boletinetan emango dugu honen berri. Eskerrik asko hortxe goaz aurrera, Oñatze Izpuru lankidea agurtuta, hementxe bigarren kafean goizeko 11:04 minutu ditugu honetan, Maialen Tellabide izango dugu segituan, gurekin, ez dakigu azterketa jarrita, edo ez. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz irratia. Ara, Oiana,
Hemen ze hartu zaigun bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, alduden Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baxe Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzarik Euskal Herrira, egiten nuen lana Glasgondeia askien ganatua zen. Baina iduritzen zaitan, piskat egetxe egizela han egiteaz, eta Glasgoko gizartea biziki queer baita, eta transidentitatea biziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, karrikan ere biziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen, orain ene aldi zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen ene lehenbiziko amodioarekin, eta... Historia hori iruditzen zaigu, fascinating. Entorri gara kotxean komentatzen lehen, eta izan da, ose. 10 urtez entzatu niz berarekin izaitea, eta memetu batez errandit, ados. Hola eginen dugu. Eta beraz horrek, iman dit Alimaleko kuraia olako proiektu potolo bati lontzea ere. Bekatoros kontzeptua liburu honetan haratago doala edo ez dela kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez, beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehen biziko abia pundua, erraitan umezala ni edo erlizio horretan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz dioeten nien mezara, eta apesa egiten zen eskolara, sutitu behar ginen egunan apesa, jaun apesa, eta nana. Txipidanik deia ikusi nuen Eliza etzela bat ere leku on bat emazte bat entzat. Eta onuk gutiago LGTB pertsona bat entzat. Eta beraz, enetzat bekatuan bizitzea da, pixka bat txiste bat, gehiago da erraitea askatasunean nahi dugula bizi. Ene ustez, bekatuan bizitzea da ere plazejan bizitzea, adibidez, lanari buruz, adibidez, pentsatzen girela gizarte batean zeintan lanaz sofritu behar dugun, eta hori biziki giristinua da ere erraiteara lanaz sofritzea eta dirua egitea sofritzean, eta adibidez, nik lan egiten dutalarik biziki maite duten lana, eta zupat ere sofritzen, eta beraz hori ez da lana. Zeta lana egiten duzularik behar duzu sofritu, eta behar zenaz ez duzu lana egiten da plazeja. Gure webgunean eta podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 81.5. Donosti aldea, 83.8. Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 81.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 84.6. Naiz irratia. Goizeko 11:08 minutu, orain bai, bagara Maialen Teiabiderekin egoteko moduan, eta gaur sarreran aurreratu dizugun, bezalaxe, berak ere gutxi aurreratu digu, zera, gaur sorpresa, horrelaxe deitu dio, eta guk sorpresa kontzeptu horrekin, fiatu egin gara. Baby, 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 Maialen Teiabide, egunon, eta ongito horri? Egunon. Ondo gara? Bai, más o menos, bai. Más o menos, bueno. Hainbestean. Aldegina egiten. Txarrak enduta ondo. Hoi da, bai, holaxe, eguneko holaxe. Bueno, ezautzen dagoa besti hau? Bai. Goiuri mesedez? Bai, za besti da. Ze gauza, hemen bando dauzkazu, Nik oso argiagat zeinek dakin zer. Zein dan zure publiko hemen, bai, goiuri za besti da. Justin Bieberren Baby abestia. Bai, baina ez bertsio originala. Hori da, ze pasatzen zaio abesti honi. Dala, Baby maximalista.
Dao pixkat fankea duta. Pixkat. Bueno, erabat. Eske aurrekoan ikusien... Baby esteroideekin. Hoi da, baby maximalista honek dauka... Nandrolona pixka bat. Zer da mandrolona? Nandrolona esteroide bat. Vale. Droga. Asteroide bat. Bueno, en fin. Norka abesten du hau? Nortzuk dira? Ni ezaguna iten zaidu, baina ez dakit. Eske YouTubeen oso viralak zentzia noiz dela auto batzuk, baina bueno. Ez dakizu nortzu dian. Vale, dia Dirty Loops. Dirty Loops. Irukote suediar bat. Baina bueno, eta bain, asuntoa da, galdera da. Zea igean zuten? Estresatzen ari naiz ni. Por Dios. Zerdo bajista da, ai, ma. Very good. Honek. Negoan egon nintzen Iruñeko funk talde bat ikusten. Komando? Bai? Komando funk, bai, guapísimo. Bai. Zer da hau? A, komposaketa bat, B, cover bat, C, arreglo bat, edo D, adaptazio bat. Zer da? Aurreko guztiak zuzenak dira. Bai, nik erori izan behar nuen. Ez dago aukerarik. A ber, cover bat baino askoz gehiago da, ez? Baina cover bat izan ere bada, ez? Abestiaren oinarria hartu duzun unetik. Baino... Kasi hemen ez da baita linguistikoan sartzen gehan musikalean baino, ez? Bueno, Julen, zuk zesatezu. Nik esango dut arreglo badala. Oso ondo, Julen. Julen entzat puxtarri bat. Goazen pixkat desberdintzera gauza hauek, bai? Konposaketa bada zerotik sortzen den pieza bat. Osea, papel txuria eta astentza idazten. Coverra normalean da konposaketa originaletik elementu funtsezkoenak eraldatu gabe grabatzen den pieza bat. Eta grabatzea da garrantzitsuena. Hori da garrantzitsuena. Osea, ez bali mazu grabatzen, ez da cover bat. Osea, zuk oain hartzen duzu... Osea, diskorik gabeko cover talde bat, elitzateke cover talde bat izango. Hori da. Bai. Eta batez ere elementu funtsezkoenak aldatu gabe, diala, erritmoa, melodia, harmonia progresioa eta egitura. Gauza horiek dira besti baten eskeletoa. Gauza horiek ez bali dituzu aldatzen, edo ez bali dituzu gutxienez hainbeste aldatzen originaletik urruntzeko, cover bada. Bestalde dakagu adaptazio bat. Hemen, eske dia oso gauza zutiak. Adaptazioa da, pieza originala beste medio batzutara egokitzea. Bai? Alegia, zuk baldin badaukazu, imaginatu, diskoan daukazu diskoko bertsioa, eta gero egiten dezu adaptazio bat hori zuzenean egiteko. Egiten dezu adaptazio bat orkesta batekin egiteko, adibidez. Baina etzea zuk originalan intentzio guztia nahi dezu mantendu. Baina nola medio ezberdinetan zauden, beste modu batera egin berdezu. Orduan adaptatzen naizea, egokitzen naizea pieza hori. Eta bestalde dao gaur entzun deguna oraingoz, dala arregloa. Edo moldaketa. Eta hitzekin, hainbeste burruk aukideu, euskaltzen dian hona izela beira, aliketa zuzenena, edo aliketa zehatzena izaten saiatzeko, arregloa da, konposaketa original batetik abiatuta, aldaketa sakonak jasaten dituen pieza. Alegia. Aldaketa hauek piezaren funtsezko elementutan egon daitezke melodian, erritmoan, egituran, material originala egon daiteke, osea, zerotik sortutako materiala egon daiteke, eta hau da entzun deguna Babyren arreglo hontan. Ze pasatzen da, grabatuta dagonez, cover bat den. Bale, txoin, eta nik... Orduan aurreko guztia zuzena dira, horre baliozun. Ez, baina arreglo bat da, batez ere arreglo bat da, ze originaletik desiente urruti dago. Nik orain gitarra hartzen balin badut, eta taberna batean, kontzertu bat eskaintzen balin badut. Idoia Surmendiren kanta bat abestu, Olatz Salvadorren kanta bat abestu, eta horrela, ezin dut esan coverrak egiten ditu dela? Bertsio bat eiz egiten. Osea, hauek guztiak, adaptazioak, arregloak eta coverrak diak guztiak bertsioak. Baina bertsio mota ezberdina daude. Niretzat hemen falta da kontzeptu bat. Zein? Karaokea. Eta hau garatu egingo dut. Talde bateak hartzen duenean beste talde baten abesti bat, bateriak egiten du goitibera, tempoa eta patroia fusilatu, gitarrak egiten ditu riffak fusilatu, bajoak egiten ditu... Fusilatu esan edezu... Fusilatu da berdin-berdinak egin. Bajoak egiten ditu, bajo lineak fusilatu, eta, adibidez, letra aldatzen zaio. Vale. Adibidea jarriko izut. Baina hori ez da kontrafakt bat. Every day convince myself of everything I can and can't believe.
Pennywise da? Esaidazu berriro zenbat egun falta ete dire. Niretzako hau coverretik harago doan zerbait da. Hau ez da plagioa. Bueno, ez da plagioan hartuta dagoelako diskoan, Vale. Kentzazpik bere diskoan jartzen zuen, hau Pennywiseen bertsio bada. Bertsio bat. Niretzat, eztabaida kontzeptual honetan pixka bat haratago doan zerbait da. Nik bertsio hau ikusten dut, karaoke igual itxusia da, baina dei dieza jogun nahi dugun bezala. Hau da, euskeratutako kantu baten egitura errepikatzea goitik bera. Ba, orduan cover bada, ez? Zer zaude originaletik aldentzen. Eta grabatuta dago. Bai, karo. Noski dala cover bat. Coverraren barruan egin beharko zen. Bai, ez, azpi sailkapen bat. Coverra artistaren nortasunarekin, edo coverra jatorrizko nortasunarekin. Nola gaite esateko. Vale. Eta hauek iruditzen zizkit oso jatorrizko artisten nortasunarekin. Bai, saiatzen dira mantentzen alde eta... Orain dugu, tono aldatu da? A ber, berriz? Bueno, igual galdu dut ja, baina... Baina bai, oso antzekoa denean, ez? Riffak izan tekla riffak, gitarra riffak, baju lineak, bateria patroiak, dena berdina denean, abardura txikiren bat tarteko, niretzat hori berretik arago bezala du, ez da nola ditu. Bai, eske nik lehenengo pentsatuten hori plagioa da, baina, bueno, onartuta baldin badago... Hori da, plagioa beste... Karaoke modukor bat, bai. Normalean plagioak onartu gabekoak dira, eta disimulatzen saiatzen dira. Gero daude remixak. Horrelakoak asko dauzka Euskal Herrian, Gero daude remixak, baina, bueno, ja ez da komposiziotik abitzen, baizik eta audio hartzen da zuzenean eta desberdina da, ez? Osa, hartzen ez du, zuzenean artxiboa edo hartzen zu materiala bera. Haue guztietan da, hor dago eta nik egiten dut, desberdina da. Baina, bueno, gero dago beste bat dela, orkestrazioa, hori dela, beste movida bat. Orkestrazioa da, arregloan barruan dagoen zerbait, dela erabakitzea ze instrumentuk egiten duen zer. Eta ez zaude hartzen erabaki gehiago. Osa, da, komposizioan parte. De hecho, interesatzen bali maizaizu hasi komodato, orkestrazioko maixo ondietako bat, da ziburutar ilustreena, da Mogiz Gabel. Eta maixu bat izan zen, eta de hecho, Debussyren pieza asko, eta Mussorgskiren pieza asko, eta orkestratu izan zituen. Baina, bueno, ze kontua da, zuk egin dezakezu instrumentu baten, adibidez pianon egin dezakezu pieza bat, eta gero nahi zu hori handiagotu orkestra batera, baina, klaro, erabaki berdezu zeiten duen fagotak, erabaki berdezu zeiten duten biolinek, eta bueno, hori ere komposizio lan bat da, eta hori arregloaren barruan sartuko nukenik, erabakitzea zer egiten duen bakoitzak. Baina, bueno, hau dena jakin da, esan. Eta, adibidez, orkesta sinfonikoarekin Euskal Herrian pop kantuekin egiteko badago joera oraintxe, hori arregloa litzateke? Bai. Orkestazioa tarteko du, noski? Bai, arregloa dia. Arregloa litzateke. Bai, arregloa dia. Eta bertsio orkestrala ere deigen izaioke, baina kontzeptua arregloa da. Bertsio bada, baina arregloak dira. Zuk aldatzen dituzu gauza asko, originaletik pila bat aldentzen zea, instrumentazio aldatzen dezun momentuan pila bat aldentzen zea. Eta erabakitzea, baldin mazaude rock abesti bat versionatzen orkestra batekin, dia bi mundu oso desberdin. Ja horregatik bakarrik ja pila bat aldendu zea. Gero ja bertsio on bat itea, arregla on bat itea, hori bai dela zaila. De hecho, horregaitik ekarri dizuet Dirty Loops, iruditzen zait, maixuak diala popa bestiak tuneatzen, modu batea esateko. Eta entzun dezagun, goiurek asmatzen duntza besti dena, eta hoigia da, aldendu iten dela originaletik. My brain, fever pitch and it's bringing me under dark. Finally, I can see you crystal clear. Hau da, Adele, Rolling in the Deep. Bai, entzun dezagun pixka, entzun dezagun. See, I'll live with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart. Reaching fever pitch and it's bringing me up. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't live. We could have had it all.
Barkatu, uste nuen beste fader batean nuela musiko. Eta fader hau sobran nuela. Bueno, ikuste zuen bezala, kiston bertsio brutala, da originaletik super urruti da ona. Dakigu dela Rolling in the Deep, bagian letragatik, ze beste guztia. Letrarengatik. Ze beste guztia izugarri ezberdina. Eta, bueno, pues nahi zuet pixkat komentatu nortzun dian hiru hauek. Estolkolmoko hirukote bada, abeslaria eta teklista, esaten dituten ondo izenak, Jonah Nilsson, baixista dela nire, no sé, idolo bat, Henrik Linder, rollo emoa damaki, eta derrepente hasten da jotzen, da esatzen zu, dao, nondik atea dao. 6 sokako baixuakin jotzen du, orain bertan dagoen eskenik, Victor Gutenen gainetik dago, pues igual, bai, no sé. Neri, jainkoa da, bueno, sin más. Eta bateria Aaron Mellergaard. Ez dakitela horrela euskatzen den, baina, bueno, Aaron Mellergaard. Baita ere, izugarrizko bateria txarra. Horrelakoetan, ziklismoa kontatzen dugun Julen Goikoetxe eta biok, badugu estrategiat eta da, aurrera indartxu. Aurrera indartxu, konbikzioz. Guk ez zaitugu zuzenduko. Horregatik, trabarik gabe. Vale, bueno. Nola esan duzu? Mellergaard. Da, borobiltxoakin da zakit hori desberdina, de? Orduan, hori pixkat hauarekin jartzen duzu. Naiz eta horrela ez izan, Vale. Mellergaard. Vale. Horri irabazi zen. A ber, binegard, balin bat bineko... Flash balon irabazi zen. Bai. Ez. Binegok ez du flash balon irabazi nidaki dela. Ez, bingok, ez? Melegok, bai. Bueno. Daka pixkat mago izena, baina bueno. Osea, mago en plan de fantasía, Ez mago de txan magoa. Ez mago hori. Bueno, da igual. Es ofensiva. Galdu inaiz, da igual. 2008an hasi zian elkarrekin jotzen, eta ezagutu zian unibertsitatean, bueno, kontserbatorian dari dana, baina Henrik eta Jonah, osea, abeslaria eta baixista, umetatik lagunak dira. Iritze zait superpolita, es como nere lagun, oza, nik crack bat naiz, nere laguna ere crack bat da, talde bat ingo dugu elkarrekin. eta gero bateria ezagutu zuten baita ere, baina nerabe zianean, Eta ordutik, pues, jotzen da jarraitzen dute 2008tik, eta intzian famatuak YouTubeen. Oza, beraiek ere esaten dute ez diala bate honak promozio lanetan. Eta pues, YouTube 2008an etzan oaingoa dan berdina, eta behaien bideo viralenak edo, dia txuribeltzian gaizki grabatuta, baina kriston audioakin. Eta uste diala kontserbatorioko ensaio kabina baten grabatuta da, osea, baina dia hau Rolling in the Deep, Baby, eta kriston talde zarra. Dituzte 3 disko, Lupified, Phoenix eta Turbo, da guen zen entzute hau, dala, Zea bestida. Que nik ikusi gidoian. Tirin. Zea bestida. Tiriti honek, txoine, jode, nola izena du abesti honek, hau da Michael Jackson, baina abestiak izena du, da mitikoena Michael Jackson, Thriller. Hori da. Zekon pasau konek? Hortaz mazen nintzaitea. Asuntoa da. Nahi zuet pixkat analizatu bertxio hau, iruditzen zait dituzten bertxio honenetakoak Cory Wongekin batera. Eta, nahi bertxio, Thriller originala nire bihotzean dago, gordeta, baina hau entzun nunean, izan zen como, igual lekoa hain berdiot honi bai. Hostia, ze berzio hona, me cago en la mar. Baina, bueno, guazen erritmora sartu, analizatuko ditugu lau elementu funtsezkoenak, erritmoa, melodia, harmonia eta egitura. Guazen lehenengoa, zuk jain dezula galdera. Guazen entzutera konparaketa originala eta behaien artekoa, bale? Eta hor jartzen duna K4, dia drum and bass, osea, bateria eta baxua, ze hor dago erritmoa azkenean. Guazen entzutera korte hori, eta ea nabaritzen dezuten. Originala? Guazen entzutera, ¿Qué pasa? 12 por 8.
12 por 8. Oso ondo! Nola nabaritzen da materiala, Bai, hori da, 12 bata lau Binariotik ternariorako, horregatik egiten izun nula. Bale, pentsatzen nuen esatezen nula iru lauko edo, bale. Audio jarri horretik Julen ja ari zen. Bai, originala lauko bat, alegia dagoela zatituta binaka, taka. Ordea, Dirty Loopsena irunaka dago zatituta. Shuffle rolloa ematen dio honi, shuffle rolloa. Taka. Bat biru. Hor dago. Kontua da, adibidez, zea besti Michael Jacksonena dago 18kon. The Way You Make Me Feel. Baita ere oso ezaguna. Eta esatezut, eta zeitek ez zuten Thriller horrela, ze super ondo funtzionatzen du 18kon egia esan da. Eta baita ere adibidez Shufflean erre bat, Stevie Wonder. Isn't She Lovely uste dagoela Shufflean. Totoren Rosana bestiaren introa entzun, eta hori da, Shufflea en estado puro. Bale, entzungo dut, Toto ez dut bat ere ondo kontrolatzen, entzungo dut. Así que hori, azteko hori, ja, erritmo aldatzen baldin badegu, abestian nortasun gehiena aldatzen dugu honekin. Ze guztia egokitu behar dezu erritmo berrira eta konpas berrira, eta batez ere zatiketa berrira. Leheno izin dana binaka zatitzen, oin dana irunaka zatitu behar dezu. Horrek ja pila bat aldatzen du. Melodian, badaude zeinbait gauza aldatzen direnak, eta naiz eta ez naizen sartuko pila bat analizatzera, adibide asko daude, guazen entzutera bigarren estrofaren bukaera, eta hor nabarituko ez dute, pues, nola hain daitezken interpretazio ezberdinak, pixka bat bersio berrira egokituz. Hau originala. Eta orain, behaiena. Hemen lehenengo tiroa aldezberdin. Bora. Kontua da, desberdina da, baina pasatzen da melodiaren punto klabetatik. Originala errespetatzen du, baina horren variazio bat egiten du. Eta horretik iruditzen zait oso ondoin da daula. Eta ez dut jarri adibide guapoena, segero jarri dut. Baina, bueno, hala ere, nik uste melodian dagoen aldaketa nabarmenena dala basuaren linea. Thrillerren basua da ostinato bat. Denbora guztian, ordea, Henrik Linderrek bariatzen duen pila bat entzun dugunean hor drum and bass hortan, basua dago nahi du nahiten. Osa, ez da bat ere egonkorra, eta nik uste horreke bai bizi gehiago ematen diola bestiariz, ez dakit biziago dago ze, gauza ezberdinak basatzen dira, hori da. Bariatua da basua. Bukaeran iten dugu zat. Baita hor naiz obstinatoan dagoen azento aldatzen ari da, esaldi batetik bestera. Hori da, bai, osea, bariatua da, orduan guztiak bizi gehiago daka. Baita hori konpas berrira egokitzen. Ze bestea da tururudurudum, denbora guztian berdina, osea, establea, oso establea, baina, bueno, besti pop bada, pues, horrela izan berdu. Eta gero, bueno, hemen dazkago haizeak. Baita ere, eta haizeak bai badaukate baien protagonismoa, naiz eta zutia den. Super zorrotzak dira haize hauek, Osea, ikuste, por cierto, uste, deitzen da saxofonistatako bat Grace Kelly. Bai, zakit, osea, atentzio ditu ziten piador kreditotan, baina, bueno, kontua, dia oso haize zorrotzak arreglo hontan, oso funkiak, super ondo idatzita, eta naiz eta ez dia zen demora guztian agertzen, hor dauden bakoitzean, nabaritzen dituzu pila bat, eta beti daude laguntzeko, eta kontramelodia laburrak egiteko oso ritmikoa. Melodia ritmikoki pixkat mugituta dago? Nola? Melodia... Hor, ez daude azkartuta bezala? Nire impresioa gindite. Bai, konpasari tarte bat jaten ariko balira bezala? Bai, antizipatuta daude. Hori da, antizipatuta daude, bai, baina ez doaz bizkorrago, oza, doaz jomar duten tokian. Hori,
antizipatu dira da. semikortxe antizipazioak. Hori, bai. Osea, eske, claro, hemen asuntua da hori da, 12 alegia 12 kortxea daude, baina horrek esan nahi du daudela 24 semikortxea. Orduan, sartzen dira antizipazio horietan, bai, eta hor, funkiago bilakatzen du. Baina, bueno. Harmonia. Hemen, adibide bat jarri datze da, nabarmenena, baina berez badaude gauza txikipila bat. Guazen entzutera. Da, kompositiboki super ondo indako zerbait, melodia aldatzen dizu, argi pila bat ematen dio, eta batez ere ematen dio gorakada bat, Bai. tensioa sortzen du, hor dago grazian ikuste, ezin dezu, abesti baten arregloa inbertezunean, eta thriller ja oso abesti ona da, oso errexea da thriller bezalako abesti bat pikuta bialtzia arreglo txar batekin. Ze originalarekin konparatuz, pues, oso errexeatze zehatzian, ez? Baina horrelako gehikuntzak, eske, aberastasun handia ematen dio bertsioari. Ze gainontzeko dana oso antzeko mantentzen dute, tonua berdina da, do sostenido menor, giroak oso antzekoa dira, baina hemen iten dute hau, eta gehitzen dio pila bat, eta kriston goraka da, baina bueno, eta egitura. Adibidez, hemen introa. Michael Jacksonen introa nik uste oso ikonikoa dela, eta oso luzea, gauzak dira zen bezala, guazen zatitxo bat entzutea. Eta guazen hain, Dirty Loopsen entzutera dela, izugarri motza. Osa, joaz, algrano segituan. Hau mantentzen dute. Ya está. 3 golpe, pa que más? Osa, ya está, esan dute 3 golpe egiten, esan behar duten dana. Ya está. Osa, mantentzen dute originalarekiko atearen rollo hau, pausoak, ekaitza ezaki zer, eta guazen thrillerra bestera da, punto. Nos dejamos de chorradas. Osa, zuk ikusten baldin badezu, supongo ikusi dezutela bideoklipa, askoz ere luzagoa da diskoko bertsioa baino, ze historia oso bat kontatzen da, eta gauzaia denak, eta diskoan pixka bat isladatzen da hori. Baina bai, hemen nola ez dagoen bideoklipat inbeharrik, pues, guazen zuzenean, da, jazta. Bai egiten dute gauza bat, thrillerren badakizute kontakizun bat dagoela hor erdi partean. Pues claro, hemen ez daukate kontakizun hori kontatu beharrik, orduan zati berri bat asmatzen dute, interludioa. Eta nere iritziz, abestiaren onena dela bukaera. Bukaera guztiz ezberdina. Guztiz ezberdina. Guazen hauen bukaera entzutera dela mundiala tonu aldaketarekin da guzti. Bueno, barkatu egia, hau da Michael Jacksonen bukaera entzun dezagun. And though you fight to stay alive, your body starts to shiver, for no mortal can resist. Eta hau Dirty Loopsena.
tosikoa. Gainera gauza bat oso naiten dute dela bukatzen dute hasten dian bezala. Tu, bukatzen dute horrekin. Gainera konpasa markatu. Es que oso bertxio, nada? Es que no tiene más. Eta gauza gehiago daude berez. Instrumentazioa aldatzen da. Adibidez originalean teremin bat da. Ez dakitzen egiten. Teremin bada, orain hau bota dizu edala, dan plan da pixkat non dago Wall-E. Entzun zazue Thriller da, topatzen dezuten teremina topatzen dezuten, baina... Baina, Dirty Loopsek sinteak erabiltzen ditu, eta pixkat hola nola daite... Bai, baina bi, olako zer, Thrillerren kriston geruzapia daude, hontan ez daude hainbeste, da mas akustiko igual, bai, funky igual. Bai, baina hoxe, eta Wake Me Up abitxirena, bai, enbertxioa dela oso jazistikoa. Eta hoxe, pues que kriston taldea dela, entzun Dirty Loops. Say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. Well, that's fine by me. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up. Guapo, Bai, oso ederra da. Niri sentsazioa daukat, hemen azpian zauriten tuten ari zala denbora guztian, eta... Baina ez. Hori da. Hor dago grazia, egiten dute oso harmonia, out dagoen harmonia. Tipoak harmonizatzen duen nahi duen bestero. Bai. Ez, hor dago, baina aldatzen dute. Baina, bueno, en fin. Kriston taldea dela, sin más. Konzentrazio arpegiarekin ikusten ari naiz, hemen gure saragontanak gehitu behar duen emakumea. Bai. Susto. Iruñe, egunon, eta ongit horri. Egunon, zerbuz. Oraindik zoriontzeko moduan gara? Bai. Zorionak, Mi esker ze ongi pasatu nuen. 4 eguneko ospakizuna. Boda jikana, Ala behar du. Ospakizunak luzatu egin behar dira. Aipatu nuen, nigatik hilabete egongo nintzateke. Topera. A ber, hoi gehiagitxo iruditzen zaite, bai, izango nuke. Urtero hilabete bat ospatzen. Gehiagitxo, eta zure ingurukoak jan azkatu egingo dira. Ke ba? Ze ez dira denak denera joan behar. Bale. Eduki... Esan. Atzik usinen, Sex and the Cityko atal bat, eta Charlotte ezkontzen da atal horretan, eta esaten du, pixkat, beste gai bat eta zitze egiten ari dira, baina Mirandak zerbait kontatzen dio, eta Charlottek esaten du, mesedez orain ez, nire ezkontza astea da. Eta esaten dio Mirandak, barkatu, ezkontzagatik, egun bat daukazu zuretzat. Zure eguna izango da, larun bat zure ezkontza, baina aste hontako egunero ez da zure eguna izango, ez da posible, hori konstituzioak ez du onartzen. Mesedez, it's your day, not your week. Eta pixka bat, Iruñe sentsazio hori eduki dut zurekin, Oso ondo urtebetetzeak ospatu behar dira luze, baina hilabete, gehiagitxo. Gehiagitxo igual, Bueno, niri gehiagitxo iruditzen ez daian bitartea, aurrera. Iritsiko da. Baina hori da ere, hilabete, eta da, zuk publizitatea egiten duzunean gaur egun sare sozialetan aukera ematen dizu segmentatzeko. Ez nori zuzentzen diozu. Pues, hilabeteko gauza guztiak ez dira mundu guztiaren, ez zertan mundu guztiarentzako izan behar. Adibidez, joaten naiz Bilboko lagunekin ospatzera, eta etorri behar dute nire Iruñeko edo Iruñerriko lagun guztiak. Ez dago autobusik Iruñerrian. Gure lagun guztiak eramateko Bilbora. Bai, egon bai. Baina segmentatu. Eta Vale. bikoitza. Bale, ya está, konbentzituta. Orduan, txoin, zure urte betetze festa bigarren kafean, noiz egingo dugu? Ez dakit, oposaketak pasatzen direnean. Oposaketak pasatzen direnean. La bankadak botatzen ari zaizkizuen. Hilabete guztia nahi dut nik nire urte betetzea hitz egiteko eta ospatzeko, baina gero, ezke ezin dut gaizki tartzen zait, bale.
Jazta. Ez etortzen zaitez, oposaketak ditut eta oposaketetarako ikasi nahi dut zerbait baldin bada, behintzat bada ere. Bale, orduan, jazta. Agur, jazta, bukatu dugu urtebetetzaren kontuarekin, goazen beste zerbaitekin. Ez, hola, nahi, hola. Maskotaren bat oparitu dizue egunotan, zure urtebetetzea zela eta Iruñe? Hombre, pues espero dut inork ez oparitzea maskotarik eta maskotaren bat nik jasotzekotan joatea pues behar duten animaliak, etxe bat behar duten animali bat jasotzera, ez? Baina, bueno, nik maskotarik ez, baina... Baina uste dute, daudela, entzule neuneko larogeia iktus bat jasan dutela pentsatzen, zure esaldia interpretatu nahien. Ja, bueno, niri ere gertatzen zaite, askotan. Esan nahi zenuen, maskota bat izatekotan, izan dadila, etxe bat edo familia bat behar duten maskotentzako zentro batetik hartutakoa. Hori da. Ados, bai. Nik ere ulertu dizut, baina beldur nintzen neuropsikoloak lan gehiagi izango zuten urren gorduetan. Txiket izan da Ikea. Osea, berak hitzak bota ditu eta zuk montatu behar zenuen... Ikea esaldia kontzeptu ezela oso guapo irutu zei. Bizkatola izan da, Dago alen giltza, ez bali badakazu ezin dut monta. Ezin dut montatu, baina guk hemen nola, genuen. Ze pasatzen da maskotekin Asian edo zehatzago, zer gertatzen da txinatar gazteen artean? Pues, abertzoiko goratzen zarete tamagotxi ez? Osea, izan zenuten tamagotxia. Bai. Modan jartzen ari dira berriz ere. Ojo! Ez que guaituk igualtan dago benetan. Ojo, nik esan behar duan, tendentzia baten bere nik eman behar duan, Cuidao. Ya te digo que cuidao. Xango nuke. Cuidao. Arrituta me quedo. Eta francamente sorprendido ere bai. Nahi tamagotxitan. Zamateko izan ditun. Bi edo lako zerbait. Tamagotxitan, akitzen ezkiten, ematezun 70 zortziz. Bueno, baina eske Nintendogs ere eukinun da, ez den, egia esan ez. Zer? Nintendogs. Nintendogs? Zer da Nintendogs? Hortaz ezin da itzen. Nintendogs. Nintendogeren jokua, Nintendogs. Goian beude. Baina txakurrekin zer ikusia dauka? Nintendogsen hil diren txakur guztiak. Nerea da hoi la espaldi bai. de por inanición. Nerea de... Gero esango duzu txakurrak maite dituzuela, eta lago gauzak. Ik lagun da nere estensio bat. Bai. Baina, bueno. Baina Nintendogs, bueno. Baina, ber, txinan ze basatzen da. Bai, mesedez. Eskerrak tamagotxiak berriz modan jartzen ari direla eta ez dela heltzen han, pues modan dagoena, dela mango baten zurra maskotatzat hartzea. Nola? Mango frutaren ezurra hartu, eta hori izan dadila zure maskota gustatzen zait. Mango asko gustatzen zait, eta gustatzen zait, iruditzen zaidalako zainketa aldetik, erresagoa, ez? Gertu dut, mago baten. Nike bai hasieran. Nola zangoa, mergela. Eta mago baten ezurra? Melega. Nik guztien eritzena, nola da mago hori? Mago pop. Opei, a ber, femurra atera eta horretxean. Gauza bat ona du mangoaren ezurrak maskota bezala. Mango bat ate daiteke. Inoiz ez izura minik emango. Edo, botatzen badizute? Erortzen bazaizu? Ez eta harrapatu. Mango ezurrarekin buruti bera mango nioki guztu. A ber, mango baten ezurrak ez dizu inoiz minik mango. Non zaudete? Sinceramente, nik dazkat bi neurona operatibo, eta bat dau bestia zaintzen. Osa, ni hola nao. Osik ez dakit oso ondo nun nao, sinceramente. Ikusten noa indik ez da rekuperatu Iruñeren Ikeako esaldiaz. Utzizkigu neuronak izgintzearekin. Bueno, a ber, garatu hau mesedez Iruñez, ez dut ulertzen nik mango bat maskotatzat hartzarena. Egia da, aguakate landareak ugaritu egin direla, Eta da pixkate, irla esertu batean lagun bat egitea bezala, ez? Nola zan? Wilson. Ojo, baina gauza bat da landatzea eta beste bat maskota bezala izatea, Pasatzea eta atzezuta gauza gana. Ze, ojo, lehenik eta behin oso kontu handiz garbitu behar dituzte, mamiak entzeko ez, noizbait mango bat jan baldin baduzue, geratzen dira oraindika zatitxoak, ez? Mamiak entzeko eta hor geratzen diren iletxo modukoak mantentzeko, ze horiek erabiltzen dituzte, pues,
maskota berriaren hile bezala. Orduan, en plan, roi hori laztantzen dute, en plan, guapo, guapo. De hecho, lehortzen dute, en plan, sekadorearekin, edo eguzkitan utzita, eta, de hecho, iletxo edo zuntzoiek tintatzen dituzte batzuk. Eta, obio, nora igotzen dituzte prozesu guztien bideoak. Instagram. TikTokera. Sare sozialetara, hori da. Eta, pixkat, kontatzen dute mangoaren eguneroko bizitza. Eta begiak, sudurrak, eta horrela egiten dute. Nik gauza esango dizuet, hau elitzeak gaizki irudituko baldin eta jendeak serio hartuko ez balu. Vale. Osea, guai, la broma, oso ondo, mangoaren ezurrarekin bizitzatik, kolgante batean jartzen dezu, edo poltsoan daramazu, bida nire mangitoak jigi jaja. Baina segura eski momentu batean inor bromaren bat egiten badu, egongo da jendea, jabea, serio jarriko da horrekin. Barkatuen ere maskota da horrelako mierdan bat. Begira, niri ondo iruditzen zait jende honek egiten duela, hau, sareetan erakusteko, ez? Sareetan erakusteko zerbait edukitzeko. Eta hori nahi balin baduzu, ez? Protagonismo puntu hori nahi balin baduzu, hobe egiten baduzu mangoaren ezur batekin, eta ez benetako animalia batekin, ez? Ze batzuk ere ikusten dira, txakur bat erosten dut, eta kontatzeko Instagramen txakurraren prozesua, eta gero gainera txakurrari ia tindatzen diot, eta gero gainera saldu argazkiak ateratzen dizkiot, eta gero ez. Nahiago, hori egiten balin baduzu, egin dezazula mangoaren ezurrarekin. Bai, baina jende hau dago oso de lulu. Oso de lulu dago. Hori da hitza, oso de lulu. Baina de lulu balin bazaude, hobeto ez edukitza izaki bizun bat maskota gisa, Bai, horrekin ados nago, baina ala ere, ospera. Bai, ados egonda ere, nahi ez etorri, hemen, zera, mangoaren ezurraren sentimenduekin eta horrako historiekin, Etorriko da batzen bat. Horrelako edukiareagotzen joan denean, ere egon dira kritika asko horrelakoak ulertzen ez dituztenen artean, eta bereziki denbora galtze bat dela diotenen artean, eta aldiz mango maskota duten horiek esaten dute antiestres moduan balio diela, ze asko lasaitzen diela zaintzea bere mangoa. Eta, kontua da, pixkat dato, ez dakitakizuen, baina mangoek Txinan nahiko garrantzi handia izan du historian, ze bere garaian, Mao generalak 30.000 langile bidali zituen nola da, okupatzera Qing, itxoin, ongi Qinghua, ez dut ongi, bertako unibertsitatea okupatzera eta bertan egontzelako ikasle revolta bat, eta rekompensa moduan eman zien bakoitzari una caja de mangos. Ez da, ze pasatzen da Txinan? Zer dute mangoarekin? Zenik adibidez Txina eta mangoa ez nuke lotuko. Baina eske nik mangoak eta maskotak ere ez, ze pasatzen da? Eske nik holakotan gizartean edo bai, giza espezian fedea galtzen nijoa poliki-poliki. Arritingo zea. Ja bai, esan nahet, bira barbaridade izugarriak gertatzen diala egunero, eta azken aldian gehiago. Baina hau da pixka bat gehiago, maltzurkerianen espektroan baino, tontokeian espektroan. Ze behar dituzu? Baita, tatzen zaizu hor mango ezur bat, oze hostia. Inigo ez dakize pasatzen zaizun. Txiste bat kontatu behar digu. Baina urduri jartzen hasi. Azken ordukoa, gelditu makinak, Inigok txiste badauka, gainera duela 10 minutu aipatutako zerbaitekin. Utzi mai gainean eskuetan duzen guztia. Por el mango daka. Ez. Ni ondo nabil, ez isildu denak eta Inigok konta dezala txista, eta gero jarraitu dezakegu normaltasunez
normaltasunez alden neurrian mangoetaz hitz egiten. No, ez que txiste gaina txarra da, Entzulek... Txiste txar bat kontatu nahi du. Nik uste da bigarren planoan gertatzen ari da. Uste pasatzea Inigo, beldurtzen nahi nahi. Ez, listo. Seguro? Es que esan diate oraintxe antena, barne kanaletik, akaso txistearen oinarria ez da ondo. Ez que dena gaizki. Txistea txarra da. Txistearen oinarrian akats bat dago. Bitu txistei alergia diot. Txisteak... Kokoak Wilson izena zuela? Ez, baloiak. Baloiak. Eta jazta, tordo jazta. Erori da. Ja, txiste erori da. Vale, jarraitu. Konk. Kuriositate badakatu, hain? Baina, bueno, gero, hau bukatzen darien konta bingo iguzu, eta jazta, baina... Jarraitu dezakegu ez. Nik ez dut oztopatu bineo momentutan. Bai, oztopatu duzu. Zure energiak oztopatu duzu, Ez que parari izin heldutan. Horregatik, eta orduan, Maialenek ezin zuen izketan jarraitu. Ze pasatzen da? Ez dakit, kontuan, zuek dazkazute pantaiak eta nik ez, orduan nik ez dakit ze pasatzen da. Ez baina, barnetiz, joan. Bai, bueno, nik barne hori ez dakat. Orduan ez nahi nik ez da lasai. Vale, Iruñetan igaude hemen, itxu-itxuan, eta no puede ser. Vale. Hemen mango iburuz hitzaiten da, ni hemen giza espezian fedean inguruan, dakaten fedean inguruan hitzaiten, saiatzen pixkat profunda izaten da, zut eskojonatzen, eske ezin da horrela. Parrezke bizea da. Aldatu dezakegu gaia mesedez. Bai. Bueno, ya está. Aztu mangoak. Vale. Egia esan, mangoaren ezurrarenak ez du gehiago ematen. Ez, tontakeri bada. Ez du gehiagorako mango. Urrengo gaia mesedez. Posible alda, herri bateko herritar guztiak kale bakarrean bizitzea. Ba, noski. Bai. Zenbat biztanleko herria. Alegin askoz gehiago ere ez dauzkat. Hori ez da, Arabian edo hortikin nahi duten zerbait? Proiektu gigantea. Arkakusok dio, eskoarekin. Badakit zertaz ari zaren, baina... Nonzumat kale izango dira. Gazteluko herrian kale asko ez dira, no? Bideak igual, baina kaleak. Utxiko aldia zu, gaixoai kontatzen kontatu behar duena. Barkatu Iruña. Maialen, badakit zertaz ari zaren, baina ez. Osea, existitzen da munduan herri bat, bere herritar guztiak bizi direnla 9 kilometro luzera duen kale bakarrean. Hori ez da kale bat. Avenida. Hori zer da, avenida. 9 kilometroko kalea. Ze pasatzen da? Ez daki. Iruña. Eta zen, nunda hori? 9 kilometroko hori nunda? Ba, herria Poloniaren hegoaldean dago, Zulozogua deitzen da, eta 6.000 biztanle ditu. Bueno, 6.000 inguru. Ez dut uste, txek. Eta Krakoviaren kondaduan, eta hori, 9 kilometroko luzera duen bezala, zabalera zenbateko izango du, 150 metrokoa, ze etxak bakarrik daude, errepide baten alde batean edo bestean. Vale. Errepide gurutzatzeko 150 metro gurutzatu behar dituzu, Hori. Ostras. Bueno, ia esan, ni duela urtebete edo horrela joan nintzen uste Rioxa inguruan zela, herri txiki batera, lagunekin landetxe batera, eta bidetik beste herri bat zegoen, eta zen herriaren izenaren kartela, taberna, putetxea, eta herria amaitu dela dioen kartela ez zegoen. Ez zegoen eliza. Eta frontoia? Ez da ere, baino taberna eta putetxea bai. Eta herriaren izenaren kartela, eta gero herriaren izena, eta tatxatuta amaitu zela. Eta esan genuen, ara? Fronto digitalizi gabeko herri bat, ez dut inoiz aintzat hartuko. Ez dauka jainkoaren koberturarik. Baina, bueno. Eta kobertura hitz egin da, barkatu, badakizu zer egiten duten Ourenseko herri batean. Kobertura lortzeko? Ingo dute, patxar gallego hori seguro. Bueno, fijo. Baina, kontua da... A ver, nola? Jule? Telefono baso batean sartu, ez? Hori
Bazen, numaiteko kontua ez? Nungoa zen hori? Zen lepeko txiste bat? Akaso bai? Bueno, kontua da, nazkatuta daudela bere herrian ez dagolako koberturarik, orduan egon behar dira, ibiltzen ezakitzen bat, metro kobertura lortu ahal izateko, eta zer egiten dute, bago zuaitz bat, hor dituzten zuaitzetatik poltsa batean sartu, eta jartzen dituzte zintzilik, zehantza denez hor, ezakit zuaitzaren gatik edo zergatik, pues lortzen dute, edo ziurrenik non kokatua dauden zuaitzoiek, lortzen dute tarteka kobertura, orduan jartzen diote volumena al máximo, eta bueno, hortxe ibiltzen dira. Baina hori, kontua da, eurei gustatuko litzaiekela, herri osoan zehar, pues, beren telefonoekin hitz egiteko aukera izatea, eta azkenean, oso utzita sentitzen dira alde horretatik. Txisteren bat etorri zaizu? Ze ikusi zaitut barrari ezin dute. Ulertu bat din badute, Iruñe. Zuaitzean jartzen dituzte mugikorrak? Zintzilik? Zintzilik? Eta hor, joan etorri hortan... Bozgorailuarekin jarri, eta erdi oiuka hitz egiten dute? Ez, jartzen dute... Volumena tope jartzen dute, deieren bat jaso ezkero entzut. Hori da. Eta gero ja, hortxe belarria jarri eta antxoten dira. Edo airpota jartze dituzte. Osa, kontua da mugikorrak ez direla mugikorrak. Geldi hon behar dute, orduan da, kabina telefoniko bat egokitza bezala. Eta musika taldeek egiten dituzte arregloak. Ze kobertura ez dago. Tio, eske ez digute inoiz emango argia saria, horrela jarraitzen bali badea. Argia saria, ez bizkarreko sortada merezi. Ez argia saria, ez euskal komunikabideen saria, oza, ez digute... Ez onda saririk... Nik uste dut beti gertu gaudela, eta iristen dela... Inigoren txisten tarte hau, eta esaten dutela. Onda saria ere ez digute emango ze. Kategoria berri bat behar da. Beste txiste bat dator, onda saria. Dator, a ber, onda saria ez digute emango, zergatik Inigo. Ze koberturarik ez daukago. Ni sariri gabere pozik, horrelako lertokeriak entzutea gauza derra da. Gauza garbi esan da. Nik zu sariri. Arkakuso, beraz, herri hontan barkatu, Urenseko herri hontan, zuaitzetan jartzen dituzte telefonoak, oso ondo. Ez dago gehiago kontatzeko. Bale. Tira, agurtu horretik, nahi baduzu kontatuko dugu, bihar egingo dugula Peio Reparada zen, nolabait, ez dakit, egunaren hasiera eta maiera. Bai, total. Ze zuek goizeko 9:00 egingo diozu. Nola bederatzitan, Iruñe? 10:00. Ez horretan hasten da bigarren kafea, lotxeagabe hori. Jo, eski badut ordulari aldatuta. Orduan, oraindikan ez... Kanaria esan zaude ez da, oraindik. Bai, ojala. Ez, nago nire urtebetetzeko kontuarekin. Ez... Hori, orduan ze ordutan, zenik entzun nahi dut. Zure urtebetetzea berri txarraken agurra baino luzeagoa izan da. Seguro. Gainera ez agurra, baizik eta urtero bueltatzen dela. Venga, ze ordutan... Eskerrak postaria etorri den liburu batekin, hau konpontzera. Eskerrak! Gaurko saia borobiltzeko, Julen, iriki mesedez, eta maigu zuela poza. A ber. Ea, sus argitaletxeak zer helarazi digun oraintxe zuzenean gaudela. A ber. Goiuri ezeista. Bai, hor beti gertatzen baina, iriki, ea ze liburu dauzkagun, hor? Bueno, bai, entzuleok, bihar goizeko 10:20 Peio Reparazek bere bizitzako berririk potentenetako bat eman behar digu, zetak taldearen berririk potentenetako bat, badator zerbait eta ez dakigu zer, baina badator zerbait, eta Goiuri hemen bi liburutxo karrezkigute. Ba, oso ondo, Ni oso pozik nago, zeba, asteburu honetan aurkeztu June Fernandezek aingeruak eta neskameak, eta hau da gestazio surrogataren inguruan egin duen ikerketa, eta ertz asko omen ditu, beraz, irakurtzeko desioatzen nengoen, eta jazta, badaukagu! Ostras, Silvia Federiciren hitzaldia eta liburuaren artean, asteko gai zentrala baduzu. Bai, egia da. Basanako biharak 10:20 hemen izango da Peio Reparaz, zetakeke ez dakit zer duen eskuartean, baina bihar jakingo dugu, eta hementxe kontatuko digu zuzenean, hortxe maialan eserita dagoen aurkian izango da Peio Reparaz, eta hantxe kontatuko izkigu gauzak, eta guk galdetzeko utzi ditugunak egunaren amaieran Iruñe galdetuko dizkio. Ze prestatu duzu olako saio berezi bat, zure streamingen, Iruñe?
Bai, hori da, nire YouTubeko kanalean hortxe gongo gara. Andrea González, youtuberra eta metxin tiktokerra eta irurak, peiorekin solasean, ea zer daukan kontatzeko, guk pixkat abantaiarekin jokatuko dugu, ze ja, zuek aterako dizkio zuela dako garrantzitsuak, eta ea zer... Eta zuk betortza gateago izkiozu. Venga, egina. Eta nik gauza bat esango dizuet. Agian ez duzu argia saririk jasoko, ez ondasik, badakizu ezer jaso dezakezuen. Ojo, txiste dator. Mango, ezur polit bat! Iruñe, zaindu asko, gure osasun mentala garrantzitsua da, eta gaurko azkeneko ordu arte ikusita, akaso arriskoan dago eta. Izan ondo, eta laiztera arte. Maialen Tellabide datorren aste arte ondo bidean, eta igandean ere ikusiko dugu elkar. Ikusiko dugu hori, oindik ez nago ziur, baina... Bai, ikusiko dugu elkar, zula zei. Juren goiko itxar nozo, ez dizut agurtuko, ez dakit noiz arte agurtu beharko zintuzkedan. Beraz, ondo izan eta laiztera arte. Hori mehatxua. Goiuri ez iza arandia, zu bihar arte. Aio. 15 hemen. Aio. Gu bagoa zentzuleok izan ondo, eta plazer baduzue. Bihar 15 serioago, txorradari gabe, txisteri gabe, zindagizuegu. Aio, ondo izan! Keep calm and bigarren kafea.